Erailketak, torturak, errata hilobia. Hau izan da urtetan bizitako zoria. Zirudien gainditzear zela zenbait fobia. Praktikak ez du berretsi geneukan teoria. Bakarra bada herrizar honen historia. Nola idatzi daiteke parteko memoria. Memoria lanekin joan dira zenbait urte. Eta web horri batzuk diseinatu dituzte. Bapatean aztoratu dira zeruta lurpe. Bakar batzuk zinismoan hartu dute arkupe. Arantzadin ospea zalantzan jarri dute. Talokatzetara bota, boto batzuen truke. Guztiak ados zeuden, guztiak ziren parte. Erabilgarri zela ohartu diren arte. Jo puntuan jarriz zenbait herri eta alkate. Zurikeria ezaltzen utzi behar aparte. Polemikari ireki zaizkio milate. Ta sekretu ofizialena giltzatuta daukate. Berreraikitzen hasi denean zenbait zubi. Iruditzen zait norbait jarri dela urduri. Alferrik prestigio ta zientzia jakinduri. Dagoeneko ez alda nahiko malko isuri. Sukalde lan isilak balio digu guri. Ta honek ordu txikitako taberna bat dirudi. Pasatu den guztiak nahi gabetuta naukan. Beti biziko algara estoldetan iraulka. Jarraituz Madrildik zorrotz zehaztutako pauta. Joan da hainbat herriren memorialanen aurka. Hauteskunde aitzineko garaia dute auta. Bakerik nahi ez duenak gerra itzakitzat dauka. Txalo egin genion irulegikoari. Tarekatik gorpuak atera ditunari. Lehen dena zen laudorio ta argazki ugari.
Orain berriz bizkarretik labankada opari. Bakar batzuk jo mugan jarri zuten aspaldi. Eraso denen gainetik animoa arantzadi.